baserria berritze bat gabiz, eta dana utziko du, eta, bueno, barrutik egitura kendu da dana, eta egitura barri bat egin du. Osea, dana kolore zuriz eta tintaute eta nahiko itxuroso berituko da. Intentza hoia, bueno, osea, utziko da bedana, forjauekin dabiz, eta aberria entreplantia amaitzen da bien, eta purka-purke. Justoin euriz hasi da bai apur bat, así que, bueno, lehiatu ebentzete ia lortzen duna baitzi eta noiz. Baina, bueno, momentuz bentzet entreplantia sabesan da bizen. Bueno, hau da baserri jebaristen abizena. Hemen ikusten da egurezko egitura guztize. Zeraz, zutabe eta be egurezko abiekin, eta, bueno, aperturak eta lehiuek eta definitzen hasten gaien. Bai, momentuz estrukturiaz gabiz. Hemen ikusten da bai altura bikoitz hori, behetik gora zelan ikusten dan, da, bueno, hau helituko da bastante ondo hor saroien eta, da, bueno, aurrekaldie, hemen ikusten da aurrekalde zonie eta zeitzura hartzen da bien. Laster teiatuaz hasiko eta, da, bueno, aurrera aurriaz.